izan gara Zubia enpresa bisitatzen. Pateetan espezializatuta dago eta sortu zenetik eskaintza dibertsifikatu du. Elikagaien sektorean erreferentziazko enpresa bat da. Albiztegian, arraina merkaturatzeko eredu aldatu nahi duen Basque Seafood Kofradiaren berri emango dizuegu. Davidek Dima aukeratu zuen azpigorri etxalde bat martxan jartzeko. Hauntzak estentxiboan lantzen dituen artzain bakanetako bat da. Ordiziako artzain egunarekin amaituko dugu saioa. Idiazabal Gazta eta artzainen lan amaite dituztenentzat oso egun berezia da. Eskoriatzan izan gara, Zubia bisitatzen, 1982an sortutako familia enpresa. Pateetan espezializatua, eskaintza dibertsifikatuz joan da. Zubiaren historia 70ko urteetan hasi zen, Jose Luis Zubia Hendaiako urdaitegi batera lanera joan zenean, eta handik bueltan, etxean pateak egiten hasi zenean. Pabilioi honetan jarri ziren 80ko hamarkadaren hasieran. Haragizko zein landarezko produktuak egiteko dagokion osasun erregistroa dute eta saltzen dituzten produktuen 80% eurenak dira. Iker dugu Zubiako bigarren belaunaldia eta enpresaren jatorria hitz egin digu. Enpresaren historia 70ko hamarkadan hasi izan, aitak Frantzia, Hendaiara joan zen lanera, bertako txarkuteria baten, eta bertan ikasi zuen txarkuteriaren inguruko elaborazio guztiak. Eta gero hemen Eskoriatzera etorri zenean, amarekin zabaldu zuen urdaite eta txarkuteria bat, herrian, eta bertako obradorian hasi ziren, bertan ikasitako produktuen elaborazioak egiten. Lehenengo eskala txiki baten, etxeko laban egiten zuten patea, eta bertan saldu kortera, eta gero konturatu ziren, tirada zaukala olako produktuak. Obradorean makina berriak sartzen hasi ziren, eta poliki-poliki, 82an ja Zubia marka sortu zuten. Bertako obradorean eta lonja baten, eta gero 80ko hasieran, oin gauzen instalazioak eraiki ziren. Prozesu batzuk industrializatu badira ere, Zubiaren artisau izaerak tinko iraundu. Produktu berriak, adibidez, alimentarian aurkeztu zituztenak, bezeroek egindako probak eta dastak eginez lortzen dituzte. Piper txorizeroaren antzeko saltsa bat atera dute, baina Ñora piper barietateaz egina dago, hegoaldean hemen baino gehiago kontsumitzen dena. Gure klasikoa da piper txorizoaren pulpa, piper txorizora, piper hau da, dauko lau punta, eta ikusi ditugu azkenengo urteetan bezeroen eskara batzuk, gure zabila Ñoraren pulpa, Ñora da beste piper mota bat, batez ere Mediterrane aldean erabiltzen den piper bat, dala, bola hau, Aurkeztu dugun produktu berri hau da, esan dugun Ñoraren pasta ero pulpa, dala prozesu berdina, Ñora hidratatu, eta berari okelatara eta horretan sartzia, Eta bertan erabiltzen da, Ñoraren pulpa, arrozaren sofrita egiteko, deitze jakona salmorreta, edo romaneskoko saltzak, edo horrelako saltzak dira. Produktu berriak nola ateratzen dituzten azaldu digu Ikerrek. Produktu berriak kudeatzeko beti saiatzen gara gure enpresaren esentzia mantentze, dala produktuen osagaien kalidadea mantentze, orduan, beti ditugu idea berri batzuk, bai gure bezeroei edo bai merkatori soluzio berri batzuk ataratzeko, eta egiten duguna da, lehenengo aldi baten, eskala txiki baten elaborazio batzuk egin, eta gure bezeroekin edo bai jatetxekin bat esteatu ze iritsi daukaten, eta gutxi gora bera ja reseta daukagunean, eskala hundira egiten dugu, eta berriro testeatzen dugu, ez da berdina eskala txikian egitea edo eskala hundian. Eta ja eskala hundian gure reseta ja ondo petzetan dauenean egiten duguna da, reseta homologau eta merkatura ataratzea. Alimentaria azokan parte hartzeak esportazioak handitzeko eta merkatu berriak aurkitzeko ere balio die.
azkenengo urteetan gure merkatu nazionala gutxi gura bera desarrollatu egin dugu eta azkenengo urteetan saiatu gara bai feriatan parte hartzen, bai alimentarian, bai anugan, merkatu internazionalak topatzen, ez? Bidea oso luzea eta askoz ere arinagoa, askoz ere polikiagoa da, baina azkenengo urteetan baita ere molatu du planta IFS zertifikazioarekin eta SAE 3 da zertifikazioa mundu osora esportatzeko aukera ematen diguna. Zubian produktu ekologikoak ere ateratzen dituzte. Bai ikusi dugu merkatuan zegoela tendentzia bat produktu ekologikoentzat, ez? Batez ere Europako iparraldean, bai Noruega, edo Suedia, edo Alemaniako herrialdean zegoen demanda handi bat. Orduan, guk erabaki genuen planta homologatzea eta bi produktu ateratzera merkatura. Atera ditugula bai txerrizko pate kampaina klasiko bat, eta ateko beste pate bat, bai. Bai, da merkatu oso txiki bat, baina hor da saltzen poliki-poliki eta bai bezero batzuk oso gustora daude gurekin, bai. Zubian etiketak aldatzeari ekin diote, sinpletasuna gogoan, baina bezeroen artean inpaktatu nahian. Bai, 40 urtek baino gehiago dituen enpresa gara, orduan azkenengo urteetan hasi gara gure etiketak eta gure diseinuak berrizten, gure bezero berrientzako diseinu erakargarriak egiten, orduan olako klasiko batzuk hasi gara moldatzen tendentzia berrietara. Zubiaren gakoetako bat gertuko lehengaiak erabiltzea da. Kanpaina patea espeletako piperrekin egiteko inguruko txerri hazienda txikiak eta espeletako piperrak erabiltzen dituzte. Produktore lokal txiki bat garenez, erabaki genuen bertako osagaiekin produktu bat ateratzera merkatura. Orduan, gure inguruko baserritaren txerriak erabilita referentzia batara genuen, bai dala bai semikonserban, bai konserban, dala pate kanpaina espeleteko piparrekin, bai. Orduan, abera kudeatzeko erabiltzen ditugu bertako baserritaren txerriak eta Sarako enpresa familiar baten espeleteko piparra. Eta baita ere, bai lata, bai etiketa gure inguruko enpresai erosten ditugu. Orduan, bai sinisten dugu olako benetazko produktu kilometro zero bat dela, eta gure hemen Euskal Herrian eta gure inguruan oso ondo da bien funtzionatzen duen produktua da. Zubia familia enpresa txikia 1982an sortu zenetik, inoiz ez diote utzi evoluzionatzeari eta produktu berriak ateratzeari. Zubia markako produktu guztiek ezaugarri bera dute, kalitatea. Asteazkenean, Basque Seafood kofradia aurkeztu zuten Berriatuan. Arraina merkaturatzeko eredua aldatu nahi duen aliantza estrategiko bat da. Amaia Barredo, elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantzako sailburuak, arraina eraldatzeko eta merkaturatzeko konpainia berria aurkeztu zuen. Proiektu honek bi ardatz dauzka, alde batetikan Gipuzkoako eta Bizkaiko arrantzaleko kofradiak batu egiten dira, eta baita ere izango dute haziren laguntza, proiektuaren nolabait aurrera eramateko. Eta bertan eskainiko dute produktuak, eskainiko dute merkatuara, bai arraia nolabait granelean, bai arrai kongelatua eta baita 4. eta 5. gamako produktuak. Orduan nolabait arrantzaleak pauso bat gehiago ematen dute eta sartzen dira bere arraiak eta bere produktuak komerzializatzen. Proiektu estrategiko honetan Eusko Jaurlaritzak hartzen du parte Azilur Finantziazio Sozietatearen bidez eta Gipuzkoako eta Bizkaiko arrantzaleko kofradien bidez. Gaur egun garrantzitsua da, alkartu egin gara, historikamente Bizkaia eta Gipuzkoa, eta pauso bat aurrerago joatea da. Orain arte arrantzatu agerri egiten genuen, eta orain aurrerago joatea da. Kontsumo ohiturak aldatzen dabiltza, eta gu horri soluzioa emotera gatoz.
Basque Seafood kofradiak gure arrantza jarduera indartuko du, zalantzarik gabe. Dimako Lamindao auzoan gaude. David Ahuntzain gazte bat da eta Azpigorri arraza autoktonoarekin egiten du lan. 100 ahuntz ditu ugaltzekoak barne. 2021 urtean lana utzi eta bere grina handiari heldu zion, abereekin lan egiteari. Davidek ahuntzak ondoko larre batean askatu ditu gaua iritsi arte bertan bazka daitezen. 8 hektarea ditu jabetzan eta 100 gehiago larre komunaletan. Artzain eskolan ikasi zuen 2021 urtean eta praktikak Extremaduran egin zituen, Euskadin ia espaitago ahuntza ziendarik estentsiboan. Desagertzeko arriskuan dagoen arraza hau morfologikoki identifikatzen lagundu digu Davidek. Bueno, la cabra Azpigorri... Azpigorriaren sabelaldea, haren izenak adierazten duenez, gorria da. Hortik izena. Hala ere, ahuntz asko daude, eta Azpigorri arrazakoak izan arren, edo hortik etorri arren, batzuen sabelaldea beltza izan daiteke. Baina hauek ez dira Azpigorritzat jotzen. Adarme eta konbexuak dituzte. Oso ahuntz landatarra da. Esne gutxi ematen du, axo bat edo bi elikatzeko lain. Eta mendia garbitzeko erabiltzen dira gehien bat, zeren errapea barneratuta daukatenez, sasiekin ez dira hainbeste zauritzen, eta ahuntz erdi basa da. Es una cabra que es medio salvaje. Ohiko irteera komertziala antxumeak saltzea da. Daviden kasuan, txorizoak eginez ere, bere irabaziak dibertsifikatzea bilatzen du. Pues en un principio históricamente... Ahuntz produkturik kontsumituena antxumea izan da beti. Garai batean, ugaltzen ez zuten edota erroren bat galdua zuten ahuntz helduak ere kontsumitzen ziren. Beraz, ahuntz hoien haragia aprobetxatzen zen. Baina gaur egun antxumea baino ez da jaten, ahuntz estebeteak egiten ditugunon kasuan izan ezik. Embutidos con las cabras. Liburu genealogikoan erroldatutako ahuntzen kopurua handituz doa. Halere, Euskadi osoan 1500 azpigorri baino ez ditugu. Pues parece ser que últimamente la Badirudi azkenaldian arraza garrantzia hartzen ari dela eta buru kopurua handitzen ari dela. Gaur egun 1500 buru inguru daude ofizialki erregistratuta Euskadi osoan, elkartearen barruan katalogatuta. Baina extraofizialki 2000 edo 3000 azpigorri inguru izan daitezke. Azpigorria oso landatarra da eta ingurunera egokitzeko gaitasun aparta du. Azpigorria ondo egokituta dago gure ingurunera, hezetasuna erraz jasaten duelako. Penintsulako beste ahuntz arraza batzuk ekartzea pentsa ezina izango litzateke, ukuiluetan egonezik. Ura eta hotza ere ondo jasaten dituzte, gogoko ez izan arren. Eta oso ondo moldatzen dira arkaiztegietan. Haien abantaila hori da, esne gutxi ematen dutenez, sasitzan ibil daitezkeela errapeak zauritzeko arriskurik gabe. Sin peligro de estropear las ubres. Artaldea gobernatzeko Davidek hemengo arditxakurren laguntza duela ikusi dugu. Haiek gabe ezin izango lituzke ahuntzak kontrolatu. La verdad que si no fuese por los perros... Txakurrengatik ez balitz, zaila litzateke ahuntz talde bat gobernatzea. Benetan zaila. Ahuntzain baten txakurrak lan tresnak dira. Para un cabrero es nuestra herramienta de trabajo. Larrean dabiltzan eta ukuilua ia zapaltzen ez duten ahuntz taldeetako bat aurkitzeko, Davidek GPS-a erabiltzen du.
Aurkitu ondoren, Hauntz taldearentzat ezin hobea den leku batera jo du. Esas son las cabras que... Urrian ernaldurik gelditu ziren hauntzak dira hauek. Orain ez dute kumerik. Hauntzak naturaltasunez gobernatzen saiatzen gara. Mendian pasatzen dute egun osoa. Eta euria edo eguraldi txarra egiten ez badu, mendian egiten dutelo. Duermen también en el monte. Artaldeko hauntz batzuek esi virtualeko lepokoak dituzte. Oso tresna erabilgarria da, telefonoaren bidez larrearen perimetroa ezartzen duelako. Horrek artzainen lana errazten du, eta asko gainera. Los tenemos puestos con estos collares que hacen... Lepoko hauek jarri dizkiegu artzain elektriko edo virtual modura. Aplikazioaren mapan perimetro bat jartzen da, eta horra hurbiltzen direnean soinu edo txistu bat egiten du. Eta gehiago hurbilduzkero, kalambre txiki bat ematen die. Baina hauntzek ikasten dute. Eta badakite musika hasten denean, aurrera eginezkero, kalambre txiki bat hartuko dutela. Beraz, oroar, harrapariren batek uxatzen ez baditu, soinua entzun da atzera egingo dute. Horrek asko laguntzen digu, hauntzak kontrolatzen. Oso tresna zehatza data. Muy preciso. Davidek produktu berritzaile baten alde egin du, hauntz txorizoen alde. Azpigorri hauntz txorizoa izenpean, azoketan eta etxean saltzen ditu eta sare sozialen bidez ematen ditu ezagutzera. Belardi zentroan ekoizten ditu Urduñako abeltzain elkarteak abian jarritako zentroan. Las cabras Azpigorri lo que hacemos... Azpigorrietatik etekinak ateratzeko txorizoak egiten ditugu. Hauntzaragia eta txerrikia nahastu egiten ditugu, txorizoen testura hobetzeko. Eta duten zaporea benetan da sinestezina. Mundu guztiak pentsatzen du zapore gogorra izango duela, hauntz gaztarekin erlazionatzen dutelako. Baina egia esateko oso zapore suabea du. Txorixo arruntaren koipe erdia du. Beraz, txorixo honek ez du gizentzen, argaltzen laguntzen du. Nolako itxura duen ikustea nahikoa da. Baserrian eta azoketan saltzen dugu. Eta besteen ondoan ez du parekorik. Esto es harina otro costal. Azpigorri arraza aukeratu zuen autoktonoa delako eta Euskadiko abere ondarerako balio handia duelako. Azpigorri la elegimos principalmente. Azpigorria bertokoa izateagatik eta paisaiak zaintzen laguntzeagatik ez ezik, gure orografiagatik ere aukeratu genuen. Hauntzak oso onak dira sasitzaz eta sastrakaz betetako pinudietan ibiltzen. Beste abere batzuek minar dezakete errapean eta mastitisa edo infekzioak harrapatu. Abere landatar bat behar genuen eta azpigorria egokitzen zen hobekien. Y Azpigorri era la que mejor se adaptaba a ello. Davidek oso ondo baloratzen du urte hauetako esperientzia. Pues desde niño me había gustado... Txikitatik gustatu izan zait aberekin egotea. Izadia eta abereak betidanik maitatu ditut. Eta 40 urterekin egiten ez panuen, enukeen inoiz egingo. Beraz, lana utzi, Arantzazuko artzain eskolan izena eman, Extremaduran hilabete batzuk praktikak egiten igaro, eta itzuli nintzenean, saltsa honetan sartu nintzen. Izadia zaintzeko eta gizakiaren antzinako garaietatik datozen tradizioei eusteko, jardueraz eta egiten dudanaz harro sentitzeaz gain, izadiarekin lotuta bizi naiz. Eta horrek bete egiten nau barrutik. Eso me llena. Davidek bere lanbizitza irauli zuen. Gaur egun abeltzain lanbideaz gozatu egiten du, gure arrazak zaintzen eta sustatzen laguntzeaz gain.
Apirilaren 8an, asteazkena, Ordiziako artzaineguna antolatu zuten berriro. Herriko eta eskualdeko egutegian gorriz seinalaturiko ospakizuna. Asteazkenetako azokan parte hartu ohi duten ekoizleak goizean goiz hasi ziren gauzak prestatzen egun berezirako. Urteko lehen azoka berezirako. Ikusiko dugu, berze jendea eta etortzen dan. Eguraldi ona, aste santutan, aukera paregabea, Ordiziko plaza etortzeko. Gaur jendea etortzea espero dugu, eguraldi oso ona dau, eta gutzako ez da feri bat izaten oso salmenta aldetik oso ona, baina, Idiazabal gaztan hila etortzen adantzat, azoka ona izango da. Eguneko protagonista handiak artzainak eurak izan ziren zalantzari gabe, eta nola ez, Latxar taldeak ere bai. Ezaugarri genetiko bikaineko aharien eta ardien erakustaldiak bisitari asko bildu zituen. Haietako asko abeltzaintzarekin eta artzaintzarekin lotuak. Metro batzuk gorago, Carlos Ibarrondo 40 arkume prestatzen aritu zen, eta 2 ordu luzez txingar basuan erretzen egon ondoren, kolore polita hartu zuten. Gero, pintxoak prestatu eta 2007 urtetik ohitura den bezala, bildu zuten dirua Aspanogi elkarteari eman zioten, Gipuzkoako minbizidun adingabeen familien elkarteari alegia. Hemen dako arkumean muestra bat, sasoia bukatzen ari da, gabonetan hasita maiatz ekainera arte edo, diren jaixosak egoten direnak. Bertako produktuak, kalidadezko produktue, guk bakarrik dakoguna, eta hemen dago aukerea, burruntu izan probatzeko, ez? 2 ordu eta erdi ekingo dugu hemen egurrik atzen aromak eta hartu da izan, eta nik uste 1500 bat pintxoetarako dugu, Aspanogik batzen den diruagaz gauza politak egiteko. Urtero bezala, Euskal Herriko ardi moztaileen elkarteak erakustaldi bat egin zuen. Gaur egun, moztaileak elkarte batean antolatuta daude, gure herrialde guztiak batzen ditu eta artzaintza jarduera sustatzen saiatzen da. Zelanda berritik iritsi berriak dira munduko txapelketa antolatu baitzen bertan. Ardimozte elkarteak, sortu zen, alde batetik ezagutzera emateko lana, ofizioa, eta baita bere alde lehiakorra ere ezagutzera emateko, Abadiñon burutu genuen txapelketan ikusi zen bezala, eta gero Abadiñoko txapelketaz aparte, munduko txapelketara joateko aukera izan dugu, Hor munduko txapelketan parte hartzeko ofizialtasuna lortu genuen 2023an, eta aurten munduko txapelketan munduko kontseiluko kide bihurtu gara, Hemendik, pixkat hartzantza eta ardimosketa, 21. mendera ekartzeko, eta jende gazteari erakusteko, hemen ofizio bat badagola, eta pixkat erakusteko, ikastarok antolatzen ditugu, eta erakustaldiak jendeak ikus dezan, hemendikan ateatzen diela bildotxak, esnea, artilea, da artilea balorean jartzeko baita, hemen gaude lanea. Soinu alaiak Ordiziako kaleetan zabaltzen ziren bitartean, azokako plaza jendez betetzen zijoan. Postuetan, taloak prestatzen ari ziren indar berritzeko. Artaldeak herria zeharkatzen ikusteko ekitaldia da jende gehien pilatzen duena. Trasumantziak milaka urte ditu eta Euskal Artzaintzaren altxorraren parte da. Udaberri guztietan, artzainek larre garaietara eramaten dituzte artaldeak. Eguneko ekitaldirik ofizialena udaletxeko batzar aretoan izan zen. Urtero bezala, Idiazabal Gaztaren kontseilu arautzaileak eta Ordiziako Idiazabal Gaztaren kofradiak kalitatearen erregulartasuneko sari ospetsuak eman zituzten. Saridunak 2 izan ziren, gaztandigien atalean La Basko Navarra eta artzain gaztagileen atalean Segurako Ondarre.
Joserra Agiriano, Idiazabal gaztaren enbaxadore izendatu zuten, erabat engaiaturik baitago bertoko produktuarekin eta gure erreferentziazko gaztarekin. Gorka Txapartegi, Hondarribiko Alameda jatetxekoa, merezimendu oso arduratu zen Idiazabal gazta berria mozteaz. Ekitaldi horrekin ematen zaio hasiera denboraldi berriari. Es una feria, lógicamente, que pone en valor ese trabajo del pasto. Azoka honetan hartzainen lana jartzen da balioan. Ezagutu eta ulertu beharreko bizimodu bat. Hartzaintza, ekonomia jarduera bat ez ezik, bizitzeko modu bat da. Paisaia eta biodibertsitatea zaintzen dituena. Tamalez, hartzainak betetzen duen zeregina askotan oharkabean pasatzen da gure gizartean. Baina lan hori balioan jarri eta goraipatu beharrekoa da. Jaten ematen diguten pertsonak aintzat hartzen ez dituen gizarte bat, gizarte ahul bat da. Lan hori guztia aintzatetsi beharra dago. Un reconocimiento a todo este trabajo. Kontseilu arautzaileak kanpaina hasi berriaren kalitatea nabarmendu zuen. Justo kanpaina hasi berria dago, gaur hemen ospatu dugu pixkat lehenengo gazta mosketa, eta bueno, beti ilusioarekin aurtengo gazta baita ere kalitate aldetikan orain arte egin ditugun kontrolak izan dira oso onak, baina bueno, oraindik justo hasi berria gaude eta ea hori kalitate hori mantentzen da eta bueno, urtero bezala ilusio handiarekin. Hartzaineguna eta gazta berriaren mozketa duela 32 urtetik ospatzen dira. Idiazabal gaztaren kofradiak ahalegin handia egiten du, baina ekimena martxan jarri zutenetik arrakastatsua izango zela espero zuten. Duela 32 urte pasatxo, Parisen nengoela, gogoan dut Beaujolais Nouveau ekitaldia ikusi nuela. Frantzian urteko ardoarekin antolatzen den ekitaldi bat da. Egun hartan, batzordean gaia atera eta esan genuen, eta gu, zergatik ez? Eta lehen gazta mozketarekin antzeko zerbait egiten hasi ginen. Eta ikusten duzu, nolako arrakasta izan duen. Sektoriari laguntzeko egiten dugu. Arrazoi nagusia hori da. La razón de ser de todo esto. Gorka Txapartegik eta Joserra Agirianok gazta moztearen eta Idiazabal gaztaren enbaxadore izatearen ohorea eta harrotasuna azpimarratu zizkiguten. Emoción. Zirrara. Eta gogoan dut herri honek ezin hobeto tratatu nauela beti. Elkarlanean aritu gara gauzak ondo egiteko. Eta egiten dudan horretan sinesteko sentimentua dut. Lehen sektorean, Idiazabal gaztan, gure herrietan, horretan guztian sinesten dut. Yo creo en ello. Hau da, ohore bat guretzat, familia gaur elkartu gea familia osua eta opari bat da. Gure konpromisua ruralen moduan eta lotura oso hurbilago dakagu eta hori da, ez? Gure atxona monan, baserriko munduan etortzen dira eta oso lotura handia dakagu sektoreakin. Edizio bakoitzean bezala, Ordiziako hartzainegunak arrakasta itzela izan zuen, eta hartzainek gure ekonomiarako eta kulturarako daukaten garrantzia nabarmen jarri zen.